Bueno, gure aldetik eta Errenteriako alkate naizen aldetik esatea, kultura gure udalerrian ildo estrategiko garrantzitsua dela. Kulturak ematen digu harremantzen gaituenarekin eta inguruan daukagunarekin, ba harreman kritikoa eta begirada kritikoa ba garatzeko gaitasuna eta nolabait ba gure burua egunero pentsatzeko eta aniztasunean osatzen dugun komunitatea birpentsatzeko aukera. Baina kulturak gainera, ba, gero eta herri kohesionatuagoa eta justuagoa eraiki nahi baldin badugu, beti esaten dugu, gai izan behar dugula gure herrikide guztiei, euren bizi proiektuak aurrera ateratzeko beharrezkoak dituzten baldintza materialak eskaintzeko, baina hori bezain importantea dela jendeari pertenentziaren aukera eskaintzea, komunitate bateko parte izateko aukera eskaintzea. Eta horretarako kulturak ere tresna ugari eskaintzen dizkigu. Baina bestetik ere, eta hirugarrenik, kultura bada industria bat, badauka gaitasuna eta potentziala, ehun ekonomiko bat nolabait egituratzeko, eta horrek potentziala eskaintzen du gure bezalako udalerri baten garapen sozioekonomikorako. Eta beraz, hiru dimentsio horiek, hiru gogoeta horiek dira nolabait 2014ean herri honetan onartu zen Errenteria 2025 plan estrategikoan jasota daudenak eta esango nuke azkeneko hamarkadan herri honetan egin den kulturaren esparruko udalgintzak ba oso presente eduki dituela gogoeta guzti horiek. Eta nolabait plan estrategiko horretan oinarrituta esango nuke bi ildo garatu ditugula azken hamarkadan. Ildo bat intangiblea dena, baina gure herriaren eguneroko bizitzan islatzen dena eta zerikusia duena edo lotuta dagoena gure kultur ekosistema indartzearekin. Nolabait gure kultur ekosistema osatzen duten eragileen lana aitortuz, euren lana garatzeko eta euren jarduna garatzeko baliabideak eta aukerak eskainiz eta baita ere nolabait beraien arteko elkarlana sustatuz, hori gure eguneroko bizitzan ikusi egiten da eta gure udalgintzaren parte da, baina gure udalgintzak nolabait kulturaren esparruan badauka beste dimentsio bat tangiblea dena, ikusgarri eta ukigarri dena, eta esango nuke gure politika tangible horiek bi elementu edo bi ekipamendu eta proiektuko sondo gorpuzten dutela, alde batetik hemen gaude leku onaren aurrean, duela 3 urte zabaldutako ekipamendua da leku ona, herritarrentzako topaleku izan nahi duena, nolabait herritarrentzako kulturarako sarbidea albidetu nahi duena eta kulturarako eskubidea bermatu nahi duena, baina bestetik leku ona bada ere sorkuntzarako espazioa, sortzailei eskaintzen zaien espazioa baliabidez eta espazioez balia daitezen beraien nolabait lana garatzeko. Eta azkenik, nabarmendu nahiko nuke ere, leku ona bezalako ekipamendu bat gure eragileekin batera gobernatzeak daukan garrantzia. Eta zentzu horretan nabarmendu nahi dut leku ona badala ekipamendu bat herri honetako konpainia egoiliarrekin batera kudeatzen dana, eurekin nolabait ekipamenduak eduki beharreko helburuak eta jarri beharreko lehentasunak partekatuz. Eta politika tangible hoien esparruan nabarmendu nahi dudan beste ekipamendu bat, hain justu Agustinak da. Agustinak da nolabait kulturaren eta sormenaren arloko enpresentzako zentru bat. Azkenean baliabideak, akompainamendua eta aldi baterako egonaldiak eskainiko dizkiena, kulturaren, sormenaren eta artisautzaren esparruan enpresa proiektuak garatu nahi dituzten nahi. Eta esango nuke, Agustinak oraintxe zabaltzera goazen ekipamendu bat izanik ere, ez garela zerotik abiatzen, 2015ean Torrekua bezalako ekipamendu bat martxan jarri genuelako, eta beraz, ara daramaguna neurri baten badira gaur egun Torrekuan dauden proiektuak eta baita ere Torrekuan ateratako irakasgaiak, eta bestetik esango nuke zerotik abiatu ez arren jauzik kualitatibo garrantzitsua ematera goazela Torreku Agustinakekin, hain justu ba enpresa gehiagorentzako espazioa eskainia izango dugulako eta gainera bueno ba baliabide gehiagorekin kontatzea espero dugulako, ezta? Eta bueno, beraz esango nuke kulturaren bi dimentsio horiek direla esanguratsuak eta osagarriak, bai intangiblea eta bai tangiblea, eta esango nuke nolabait kulturaren sorkuntzaren balio kate guztian ba elementuak indartzeak daukan garrantzia.